Helburuak, dano dakizunez, batetik Durangoko goialdeko hornikuntza hobetzea dela, goialdeko auzoetan askotan presio gitxi heltzen da, hori konpontzeko engo dugu, sare barri horretan ur handel bat, goitxik emoteko ura eta presio aldetik egokitzeko, eta batez be, edateko ur kopurua oroar bikoiztuko dugu. Orain arte ura Garezarko ur handelatik etorten da, 4.000 metro kuboko ur handela da, eta oinbeste 4.000 gehi 1.000 handel bi txiki bat, 1.000ko txiki bat engo dugu, eta beste 4.000 metro kuboko handela, han Eguzkitza auzoan. Hemen ikusten baduzue dago Mainera Ermuko odibiltzailea ura eroaten dagoena. Hametik pintxazu egingo dugu eta ura erongo da presioz, gravitatez onaino. Hemen Eguzkitzeko uran dela, 4.000 metro kubikokoa, eta hametik bai pompatuko da gora. Hemen beste 1.000 metroko depositxo edo ur handel txiki honetara, hemen Goikaldeko auzoetara ura eroateko. Azpimarratuko nuke, Ontxarte Garaizarko depositio bakarrik hori dugule, da hon deposito bietuko dugu. Da hori importanti da Durangorentzat eta Durangarrentzat, ze azken finean bi aldetatik hornitzen dugu urez Durango. Da batek edo zerakik gutxe egiten badau bestea egingo dugu Durango urbarik. Gelditu ez daite. Hau ez da itxura finkoa, baina, gitxi gora bera, halako zozer, itxen daike. Bekaldien egon dena, 4.000 metro kubiko. Gora dundiak oindala, nik izango nago, hamarkada bi edo hasi ginen, bakizuen txineko depositxuak uran delak izaten zian, lako hormegoizko, kubo handi batzuk. Oindala, 20 urte edo hasi ginen ja, baserri antzeko egiturak etxen. Hau da, zuek Bizkaitik zeharre ibiltzen bazari, ikusiko zezo olako hainbeste, eta inok ez daki hori uran dela danik. Ikusten dalako itxuraz, baserri bat da. Moten ontzagu baserri antzeko itxuria, baina gero ateak zabaldu eta barruan da, antzineko ikolako hormegoizko kubua, uraz atera besterik ez. Esan gura dut, zaintzen dugula ingurumen zailatik, neurri batean paisaia be, gure Bizkaiko paisaia zaintzen dugu modu honetara.